Suaren bila, ipuinaren ondorengo, ariketak ditugu orain, egin beharrekoak. Eta horretarako beti bezala laguntzairen bat beharko nuke. Tortzen bada baten bat, zuek abisatu. Ara, ze saltzinen lakost? Bai, igela eta printzesaren ipuinean, ez duzu gogoratzen, kontatu genuen ba, zuk ez duzu gogoratzen? Bai ez ba, printzesak egin zuen, igel bat hartu eta hari musu eman, eta zu agertu zinen, eta esan zuen, lakost, ez duzu gogoratzen? Printzesaskokin gertatzen zaizu gauza bera, ala? Aizu, baina zu krokodiloa zara, krokodilo bat izateko pixka tarraroa zara. Bai, ni izan ere krokosauroa naiz. Krokosauroa. Ematen du krokodilo eta dinosauroa, ez? Nasketa bat. Ba, hoixe da. Ni kanpotik nahiko krokodilo itxurakoa naiz, baina barrutik dinosauroa bezala sentitzen naiz. Eta hori zer da, ona da txarra? Eta kizer esan, dinosauroak estingitu ziren. Egia, desagertu egin ziren, bai. Eta ni ere desagertuko naiz, eta nire espeziekoak, zegukera krokodilo abeslariak. Krokodilo mota berezi bat zarazu. Baina naiz abestera etorri, Ez, lasai, ez duzu abestu behar, lasai egon. Seguro. Bai, lasai egon, ez da beharrezkoa. Seguro. Ez duzu abestu behar. Seguro. Estingituko nahi, ez dezu nere kantarik entzun nahi, ez dizu penarik ematen. Bueno. Abestu ba. Kaue kaine, nik ezape. Kaue kaine, nik ezape. Ui, ni hasiko nez negarrez jarraitzen baduzu. Bale, dene gauza bera esaten dute, gaizka besten dudala. Bueno, ez dakit gaizki, baina fuerte egiagian. Tira, zertan etorri zara laguntzera, ez da? Ba, egin dezagun, bion artean egin beharrekoa. Adibidez, lehen gizakien garaiko ipuina kontatu dugunez, egin genezakena da, aipatu, gauza batzuk, eta zuek asmatu, lehen gizakien garaian ba ote ziren, existitzen ote ziren, bai, alaiz. Adibidez, mobilak existitzen ote ziren. Erantzunak zuek emango dituzu, gukitzak esango ditugu. Pentsatuzuk beste zerbait, krokosauro. Oeak? Tabletak? Armak? Eta kotxeak? Igogailuak? Pizzak? Labainak? Txandalak existitzen ote ziren? Margolariak? Fortnite? Abeslariak? Existitzen ote ziren horiek guztiak. Eta aprobetxatuko dugu krokosauroa mendugula ere, ulermen galdera bat edo beste egiteko. Adibidez, egingo ditugu gezur potoloak, zer dutzen zaizu zuri? Bai! Bota gezur potolo bat. Beraiek egia esan dezaten, entzuten ari diren umeok. Eta helduok ere, lasai, zuek ere esan lasai. Bota lehenengoa. Ipuinaren hasieran, gizakiak etxe batean bizi ziren, baina gero kobasurora joan ziren bizitzera. Ea bigarrena. Mamadu oso mutil jatorra zen, baina dantzan traketxa. Zer iruditzen? Zuk beste bat. Kobasuroko astiak Mamaduri egalak egin zizkion zerura igotzeko. Vale. Zeruan bi pisu zeuden, guapoen edo ederren pisua, eta gainetik zegoen itxusien pisua. Hori ona. Bota zu beste bat.
Mamaduk mulungu jainkoa aurkitu zuenean, sua eskatu zion, zigarro bat pizteko, hori hona da. Makena, neska, igozana, zerura igozena, hegazkinez igozen zerura. Makena goxokia manatu zituen zerukoen artean, horregatik lagundu zioten, suaren bila. Eta besten bat, makenak su hartu, eta San Juan gaua ospatu zuten, bakizue suaren inguruan dantzan, saltoka. Nolako egiak egiten ari zarete, egi borobilak ere, alderdi purdikoak. Hemen harrapatu nozue, kalimba izeneko musika tresnarekin, musika tresna afrikarrarekin, salseatzen. Oso hipnotikoa da, ezta? Gauza bat egingo dugu. Egingo dugu sormen ariketatxo bat. Zuek historio bat sortu beharko duzue, baina lasai laguntza handia emango dizuet. Adibidez, hartu papera, hartu arkatza eta gelditu bideoa. Listo? Den hartu duzue? Oso ondo. Paper horretan, zuk, edo nahi baduzu, eskatu aitari edo amari edo zure ondoan dagoen baten bati, idazten dakien bati, idazteko zuk esaten diozuna. Eta zuk esan beharko diozu, adibidez, herri baten izena, nahi duzuna. Idatzi duzu? Ondo da. Idatzi beharko duzu ere, personaia baten izena, alegia nahi duzuena. Izan daiteke izen bat, Marta, Irune, Eneko, edo izan daiteke, nahi duzuena, Sorgina, edo nahi duzuena, animali bat, personaia bat, ipuinean agertzen den personaia bat. Protagonista izango dena. Baduzu? Pentsatu duzu ja? Zu bai azkarra. Ondoren, pentsatuko duzue bizilekua. Personaia hori nun bizi den. Ez bakarrik zerritan, hori hasieran jarri dugu, baita ze lekutan. Agian bizi da nizerrakit karabana batean, edo agian bizi da borda batean, edo iglu batean, edo nahi duzuen etxe mota, agian zubi azpian bizi da. Balio digu ere bai, edo ondartzan. Agian animali bat baldin bada, erresago duzue, bizilekua bilatzeko orduan. Eta ondoren, pentsatuko duzue, gauza bat. Gauza bat izan daiteke edo zen gauza. Botil bat, izan daiteke elementu bat, ura, izan daiteke nahi duzuena, bilatzen duzuen amets bat, baina erresago baldin bada gauza bat ikutu daitekena, hobeto geratuko da, ipuinean zehar. Izan daiteke janari bat, izan daiteke zoriontasuna, ere, gauza abstraktoek, olako handilek ere balio digute, baina erresena beti zerbait zehatza bada. Bale, eta falta zaigu pentsatzia bidai bat edo bidaia, esan beharko genuke, bidaia bat nora joango litzateke personaia hori gauza horren bila. Pentsatu. Eta behin bidaia duzuela, pentsatu 3 laguntzaile, bidean aurkituko dituen 3 laguntzaile. Lehen bezala balio digute pertsonek, animaliek, nahi duzuen guztiak balio digu. Eta ja, hori guztiarekin, egingo dugu, ipuina sortu, lasai, nire laguntza izango duzu. Eta trabat gelditzen bazera, eta askatzen bazera, helduren bat baldin bauzu ondoan, horre lagunduko izu. Ea ba, has gaitezen, nik musika jotzen dudanean, izango dira utxune batzuk zuk bete behar dituzunak, aurretik beti esango dizut. Prest? Bai? Hasiko gara? Orain ja ez duzu idatzi behar. Askatu du arkatza, heldu paperari ezazteko idatzi duzuna, eta hasiko gara erdibana kontatzen. Pasen behin, non, zuk esan herria. Personaia bat, bizileku bat zuena, eta gauza bat,
behar zuena. Horretarako, bidaia bat egin zuen, zuk esan duzun lekura, eta bidaia horretan, aurkitu zuen laguntzaile bat, lagunduko zion norbait. Lehenengo laguntzailea aurkitu zuenean, personaia horrek galdetu zion. Zuk baldakizu non den, oain gauza sartu. Eta laguntzaileak erantzun, jorraz flinflon, Ez zion tutik ere ulertu, eta aurrera jarraitu zuen gure personai horrek. Aurrerago bigarren laguntzailea topatu, eta ari ere gauzarengatik galdetu, baldakizu non den. Eta bigarren laguntzaileak alegia erantzun, jaraz jarafungala, atzagafungala. Bigarrengoari ere tutik ulertu ez, eta aurrera jarraitu zuen gure personaiak. Hirugarren bat ere aurkitu zuen, zuk idatzi duzun hori. Ari gauza bera galdetu, baldakizu non den. Eta hirugarrenak ere, ez, hirugarren horrek argiago hitz egin zion. Badakizu ez esan zion? Esan zion. Raskan fungolan, zure bizilekua. Zure oean. Oean. Korrika itzuli zen personaia. Bere herrira. Ireki zuen bizilekuko atea. Joan zen oera, eta ze aurkitu zuen bilatzen ari zen. Bai, historio eroa. Aldiro, berri, bihurtu edo sortu ezakezun historio bat. Nekatu arte. Kaixo ekipo, ni naikari kimikari. Txikitatik nahi izan dut kimikaria izan, eta kimikari nahi, eta azkenean naikari kimikari. Bai, superpozik, izue laborategian lan egiten dut, probetekin, elemento kimikoekin, eta hori dena, bai eta ez. Egia esango dizuet, laborategian lan egiten dut, bai, baina ni naiz laborategia garbitzen duena. Gertatzen dena, ara, nik gauza pila bat ikasi ditu laborategia garbitzen dudanetik. Zeren kimikariek ikustenen hautenean, noski, garbitzen dut inorez dagoenean, nik ere egiten ditut nire esperimentuak eta ateratzen dira gauza bitxiak. Bueno, denaz dizuet kontatuko. Baina bai kontatuko dizuet, gertatu zaidan harrigarriena. Badakizue orain koronavirusaren pandemia honekin ikasi dut pandemia hitza, lehen ez nekien. Laborategian lan egiten dudanetik askoz zientifikoago hitz egiten dut. Eta esaten ari nintzena, pandemia honekin amona hil zitzaigun eta esan nuen zeo zer egin beharko genuke, ez da, txertoren bat edo xaraberen bat, zergatik ez? Saiatuko naiz ni jarabe bat prestatzen etxean, bai etzatera, zeaterako da. Eta jakina, ez da gauza bera laborategi bat, non denetari daukazun, edo etxea. Eta etxean badaukasunarekin moldatu behar. Eta nik hartu nuen, aber gogoratzen dudan, bai, kadukatutako jogur bat. Kopuruak esan behar dira, bestela ez da bat ere zientifikoa. Kadukatutako jogurra, 125 miligramo. Ze gehiago, bai, hartu nuen fairi, eta pronto, tanta batzuk, botan izkion, txatxatxa jogur horri. Gero, bai, txirrindastatikoan botatako izerdia ere gehitu nion. Fairi eta pronto, ez dut esan, 1 miligramo, eta txirrindastatikoan izerdia, 50 miligramo. Hori da. Brokoli zukua gehitu nion, badakizue, detox, garbitzeko hartzen ditugun zuku horiek. Zenbat izango zen ura? 100 miligramo. Hori bai, brokoli hori zegoen itxialdi hasieratik oskailuan, orduan bazuen bere puntua.
neko zartua eta neko kadukatu da zegoen ere. Zer gehiago aprobetxatu nuen? Bai, nire seme alabek erabilitako irina, bakizue? Pum! Hori dena, hartu eta gehitu nion. Eta guztia nahazten nuen bitartean, jarri nuen irratian Resistire kanta. Tantzun nuen 5 aldiz. Resistire, Eta agertu zen, atera zen, ez dakit esan ukendu, edabe, bueno, gauza hori, jakina, eneukan sagutxori, hamsterrik, kobaiak, bakizu laborategietan erabiltzen diren horiek, seme alabekin nintzen ausartzen, maite ditut, bai. Eta orduan, esan nuen, ni neukedango dut, ea ze gertatzen den. Ea horrela, benetan, bihurtzen naizen, nahikari, kimikari, eta ez nahikari garbikari, ia, garbitzaile. Bueno, probatu nuen. Utzi nuen kamera piztuta, ze gertatzen ote zitzaidan, gero ikusteko. Eta ikusi nahi duzu ze gertatu zitzaidan? Oso fuertea da, Ez errepikatu, esperimentu hau etxean. Hitza ematen dira zuen? Bale. Erakutsi egingo dizuet. Oso aldatuta ikusiko nauzue. Ikusiko nauzue nahikari bat, oso arraro hitz egiten duena, ez dakit beste leku batean dagoena, alegia, egin nuen, denboran zehar bidaiatu. Baina nere burua aurkitu ere bai. Flipantea benetan, harrigarria. Tira, jarriko dizuet, bai, itzaliko dut hau eta jarriko dizuet bestea. Haben moldatzen naizen, zeni, teknologiarekin, enaiz oso trebea. Nango. Gambora, zumbo. Chango. Churup, mondongo. Tongo, mondongo. Angonga? Churro, mondongo. Chungo, mondongo. Tonga. Mama junda gamba chunga janda. Mama. Churup monongo. Churup shamara kaput. Nongo ni. Anggawa kita. Acabo fandango. Bunga. Nyanyo. Chunga.